Bai. Bueno, badirudi denak. Denak iritsi garela, beraz? Hasiko gara. Bueno, ba, arratsaldean guztioi eta ongi etorri Markeskoara, Barredromora. UEUk hirugarren aldiz, ba, nola esango nuke, ekitaldi zientifiko, humoristiko honetara, ezta? Hirugarrengo aldiz esan bezala antolatzen dugu. Eta nere burua aurkeztuko duen lehenbizi, Idoia Torregarai naiz, UEUko komunikazio arduraduna, eta gaur, ba, gidari lanetan arituko dena poz handiarekin. Nere bi pasio biltzen direlako hemen, bai zientzia, jakinduria, UEU, eta gainera, umorez, beraz, zer gehiago nahi dugun, ezta? Nahi duguna da, euskarak, zientziak eta umoreak talde polita egiten duela frogarazi hemen, ezta? Frogatzen dugu hori, eta pentsatuko duzue, ze askok esango dute, ba, zientzia edo jakintza aspergarria dela, edo azaltzeko moduak aspergarriak direla, eta UEUn hori ez da gertatzen, eta are gutxiago nik esan da. Kontatuko dizuet, azken bost urte hauetan, ba, ni ere tesi egiten saiatzen ari naizela, saiatzen ari naizela esango dut, zeren ez dut behin ere bukatuko, eta esango dizuet zein dan bere izenburua behintzat jarri dut. Eta hori garrantzitsua da. Izenburuak, asko esaten dutelako. Eta horrela dio nire tesiaren izenburuak. 100 urte barrez. Nola barreak gizakiaren gorputza eta adimenean eragin positiboa duen, lagun arteon eta ugaria izateko baliatu daitekeen, bizitzako gorabeheren aurrean ezinbesteko bidelagun izan eta Doraemon katu kosmikoa nola akabatu. Hori izango litzateke nire tesiaren zearena. Behar bada irutuko zein, konturatuko zineten. Behar bada laburra dela izenburua. Baina, lasai, urteak aurrera joan ala, luzatuko dut hori ere, eta pentsatuko duzue askok, baina ze gaitegi txoroa hartu duen emakume honek, eta da barrea hartzearena. Nik kontatuko dizuet, beste ikertzaile batzuk zer egiten duten, eta konparatuko duzue, adibidez, badago nazioarteko talde bat, aztertu duena, badakizue Australiako didgeridu musikatresna hori, ba, aztertu du, didgeridu hori egunean da, edo, bai, astean. Astean 6 orduz didgeridua jotzen balin baduzu, zurrunka egiteari utzi egiten diozula. Bai, esango nuke bizitzeari ere, bai, ezakit didgeridu hor arnasi gabe, ezakit, bizitzeari. Hori aztertu eta ikertu dute, esan nahi dut. Gero nereakin konparatu barrearekin, ezta? Edo talde ikertalde japoniar batek, hau ere, ikertu du, ba, mundua desberdin ikusten dela, horrela ikusten badugu. Hori ikertu egin dute, benetan. Beraz, zer esango didazuenei barreari buruz ikertu nahi balin badut, ez da? Beraz, ez da. Orduan, baina zertan gabiltzan, hemen Barredromoan gabiltza, gustora, ilusio askorekin egiten dugun ekitaldi bada, gainera ilusio berezi egiten digu baitare Eibarrera zabaltzen dugun ekitaldi badelako, gustatzen zaigulako baitare UEUren ateak horrela zabaltzea, eta lehenik eta behin esan behar dut eta argi geratu bedi, Barredromoa da, hemen gaur protagonistak ikertzaileak izango dira, hemen aurrean ditugun ikertzaileak, beraiek humoristak ez dira, beraiek ikertzailea dira, eta usardia ikaragarria erakutsi dute gaur hemen ona, etortzea, beraien ikerketa umorearen nore esango nuke zipristinarekin aurkeztegatik. Beraz, lehenik eta behin, beraien zat txalo bero bat, eskatzen dut, zeren, ausardia behar da, honetarako, eta erronka ere bai, ez da? UEU azken 10 urtetan badabil lan hildo konkretu bat lantzen, eta hori da, ikertzaile euskaldun gaztei erakus lehioak ematen, ateak, lehioak zabaltzen, plazak zabaltzen, horretarako egiten dugu hau ere, eta baita ere, divulgazioa egiteko, divulgazio zientifikoa euskaraz egiteko. Gainera, horri gaina gehituko diogu umorez baita ere. Beraz, ez da, gaurkoa tamaina txikiko ekitaldia daukaguna aurretik, eta, bueno, espero dezagun gozatuko duzuela, eta hemen hasteko lehenbizi, ja, protagonista deitzen hasi behar dugu, zeren Barredromo batek bere barre atletak behar ditut, eta aurkeztuko dut lehenbizikoa. Gure lehenengo protagonista komunikazioan graduatu zen, Deustuko Unibertsitatean, eta kulturkudeak eta master ofiziala egin zuen baita ere Unibertsitate Barcelonan. Luzatu nezaken gauza gehiago, baina egun bere lana musikari lotuta dago. Eta gainera, duela zenbat izan da, 2 hilabete? 4 hilabete dagoeneko pasatzen, baina pasatzen da demora, eh? Duela 4 hilabete aurkeztu du tesia.
euskal pop abestiei buruzko tesia. Eta horretaz hitz egitera dator, ona Marina Landa González. Txalo bat berarentzat. Kaixo, atxaldeon, entzuten zait, ez da? Vale, bueno, atxaldeon denoi, idoiak esan duen bezala Marina Landa naiz, ez naiz humorista, mesedez, pazientzia eta eskatuko dizuet, alik eta hoberen egiten saiatuko naiz, baina beno, nik idoiari esan nion, abisatu nion, nirekin barredromoa baino agian negarrodromoa izango dela, bale? Saiatuko naiz oso dramatika ez jartzen. Horretarako, amaieratik hasiko naiz, bai? Nik euskal pop musikari buruzko tesia egin dut. Azken 30 urteetako oso kanta ospetsuak aztertu ditut, denok seguro ezagutzen ditugunak. Eta abenduaren 13tik komunikazioan doktore naizela, esan dezaket, euskal pop musikari buruzko tesiarekin eta aupani, ze aizue ez da bat ere erresa izan, bale? Nahiko urte eskerrik asko, bai? La urte intentsuak izan dira. Zulo beltz batean ero hori nintzela esan nahi nuke. Baina ez naizen ez fisikaria, nahiago dut hurbil ditudan metaforak erabili. Euskaldunok eta zientzia gai korapilatsua izan daitekeelako. Niretzat doktoretzaren bidea Suitzar mendia bezalakoa izan da, bai? Gorabehera pila bat izan ditu eta Suitzar esan dut eta ez Errusiar, espero dut, bueno, behintzat Donostiarren bat badago hemen erreferentzia harrapatu izana. 2019an hasi nuen nik doktoretza, oso ondo jakin gabe zertan sartzen ari nintzen, baina pentsatuz, bueno, Marina, ez da zer gertatzen, zu hasi, saiatu, onena eman, eta utzi behar badezu, utziko dezu, ze ezer ez da betiko. Baina une horretan ez nekien inpernuen ate joka nenbilenik. Argi nuena zen nire bi pasioak uztartu nahi nituela, komunikazioa eta kultura. Eta horretan azkar etorri zitzaidan burura, bi esparru horien artean musika zela oberen edo gehien betetzen ninduen esparruan, ni neu ere musikaria naizelako. Hasiera batean, lehenengo urte horretan, neskatu nerabeek entzuten zuten musika aztertu nahi nuen. Baina lehenengo ikasturtearen amaieran konturatu nintzen La Casa por el Tejado astea bezalakoa zela, psikologiako eta soziologiako ezagutzak beharrezkoak zirelako, eta noski nik komunikazioa eta kulturkodeak eta ikasi dut. Eta hor pentsatu nuen gai aldatu behar nuena, bai? Urte bete gai bat lantzen, ikertzen, irakurtzen, eta urtea amaitzen da, eta erabakitzen dut, ez Marina, aldatu behar dezu, benetan bilatu behar dezu, aurkitu behar dezu zerbait zu guztiz betetzen zaituena. Eta zuzendariaren gana jo nuen, kontatu nion, eta nik uste nun, ba, akatuko nindula, obiotzekoak emango ziola, eta ez esan zidan, lasai, zerbait asmatuko dugu. Eta egun batean, argia ikusi nuen, eta amets bat piztu zitzaidan. Unibertsitatera nindoala, bai, Deustuko unibertsitatera, ni grosekoa, ez nindoan el 28-on, baizik, eta oinez, baina bai la oreja de Van Gogh entzuten, pentsatu nuen polita izango zela taldeak Donostiarekiko zuen ikuspegia jorratzea, eta pentsatzen, eta zergatik ez, zergatik soilik la oreja de Van Gogh, zergatik ez ere Kentzazpi, Berri Txarrak, Zea Maiz, Alex Ubago, Negu Gorriak, eta hor bai benetako epifania. Euskal pop kantek transmititu dutena, komunikatu dutena, aztertu nahi dut. Guztira 301 kanta aztertu ditut. Zergatik 301, jende asko galdetzen dit, ez da nire zenbaki favoritoa dela, ez hemen zientifikoak izan behar dugulako doktoretza tesi batean, baina kantak bilatzen hasi nintzenean, ez, 80-etik 2019ko kanta horiek, badelako garai bat, oraindik gehiegi aztertu gabe zegoena, euskal kantagintza berriari buruz asko ikertu da, euskal rock erradikalari buruz asko ikertu da, baina azken 30 urte hauetako kantak ez ziren oraindik horren beste aztertu, ez? Eta Gaztea irratia hartu nuen erreferente bezala, eta bertan astez aste kanta errepikatuenak hartu ditut. Ze gertatzen zen, nik nahi nituela 10 kanta urte bakoitzeko. Baina errealitateak, zientzialari burua jarrita, ez, hor txapela jarrita, eta errealitatea zen urte batzuetan ez zeudela 10 kanta esanguratsu, eta beste urte batzuetan aldiz 10 baino gehiago zeudela. Orduan, askatasun hori eman nion nire buruari, fleksibilitate hori, eta 301 kanta atera ziren. Zenbat min eman zizkidan laginaren autuak, ezin duzue imaginatu. Eta batez ere, nik neuk oso gustuko ditudan kanta batzuk laginetik at utzi behar izan nituelako, irizpideak ez dituztelako betetzen, ez?
Erabaki bakoitzaren atzetik beti zetorren ez da ondo aterako pentsamendua. Alde batetik edo bestetik huts egiteko beldurra hor neukan etengabe. Kanta asko kanpoan uzten ari nintzela, ateratzen dituen ondorioek kritikak jasoko zituztela, nire lana zalantzan jarriko zutela. Pentsa, hemen gauden gehienok ezagutzen ditugun eta ziurrenik buruz dakizkigun kanta asko azertu ditudala. Ikerketaren munduan Oveja Negra hutsa sentitu naiz. Asteko eta behin norbaitek doktore dela esaten duenean, beti espero dugu tesi baten abizena izatea, ez dakit neurozientzia, biokimika, fisika molekularra, fisika kuantikoa, kulturari lotutako tesiek oraindik ez dute prestigio hori. Eta gainera, pop musikak are gutxiago, musika barruan musika klasikoa delako prestigioa duena. Eta horri bili behar izan dut, aldapan gora. Iruzurtiaren sindromeari aurre egiten, eskala eskalatu mendia, justifikatzen zergatik den interesgarria euskal pop musika aztertzea. Analisia hiru dimentsioetan banatu nuen. Kanten gai nagusia, kanten diskurtsoa genero, lurraldetasun eta hizkuntza diskurtsoei dagokienez, eta simbologia. Ikerketarekin funtsean ikusi ahal izan dugu Euskal Herriko mainstream musikaren panorama gizonen kontua izan dela urte luzetan zehar. Adibidez, laginean, 80-etik 87-erako kantetan, hau da, 70 kantetatik kanta bakarra da emakumeek kantatua. Diskurtsoak genero kontuetan oso estereotipatuak zeudela azkar ondorioztatu nuen. Emakumea, muñeka de trapo, eta gizona, datorrena, datorrela, edozeri aurre egiteko gai den gizaki indartsua. Tesiarekin noski ez ditut 10 urte gartzelan pasa, baina nahiko buruz behera sentitu naiz garaiontan. Spoiler. Tesia egunerokotasunean dugun zerbaiti buruz egitea ez da ideia ona. Zuek ezakizue zer den parrandan egotea, bai txoznan, tabernan, diskotekan, dena delako lekuan, eta bozgorailuetatik kanta bat bestearen atzean entzuten hastea, ez? Ze momentu horietan, batez ere non garagardo batzuk edan dituzun, ba bueno, pentsatzen jartzen zara, ostras, kanta honi buruz, ez dakiz zer idatzi dut, eta kuadriakoei kontatzen hasten zea. Jo, batesian ari naiz ez dakiz zer. Bale, urrengo kantarekin gauza bera gertatzen zaizu, baina hirugarren kantarekin gertatzen dena zera da. Zalantzan jartzen hasten zehala zuk azertu dezun hori. Eta beste hau ere apuntatu dut, eta benetan esaten du hau, ze orain ja hirugarren garagardorekin agian beste ideia bat hartzen diozu kantari. Orduan batzuetan iritsi nintzen puntu batera non mobila hartzen nun, eta audio bat bidaltzen nion nire buruari astelen goizean errepasatzeko larun bat gaueko ideia. Bale? Hori bai gaueko buruko mina. Baina benetan oreka guztiz galtzea egin zidana, bide honetako gauza surrealistena nazioarteko egonaldia izan da. 2021 Siziliara joan behar nuen 3 hilabetez. Dena pres nuen. Bai? Bertan onartua izan nintzen, ikertzaile baten kontaktuan neukan, berak lagundu behar zidan, hegaldiak hartuta, lehenengo hilabeteko ostatua ordainduta, italierazko hiztegia erosita. Eta aste pare bat falta zirenean ni bertara joateko, nire unibertsitatetik eskatu zidaten bertako ikertzailearen kurrikuluma. Ezinbestekoa zela, formalizatzeko papeleo guztia, ez? Kontua da, ordurako, gizon honek bazeramatzala bi aste niri erantzun gabe. Saiatu nintzen positiboa izaten, pentsatu nuen Marina, estereotipoak jarraituz, badakizu italianoak direla pixka bat iklan eta nik jai, lasai egon. Baina ez nuen lasai egon behar. Bere kurrikuluma bidali ez zidanez, Googleen bilatu nuen. Bai? Bere izena jarri nuen, eta horra gertu zen lehenengo emaitza. La dio al profesore Roberto Sotile. Italiera ulertzen ez duzuen entzat, Roberto Sotile irakasleari agurra. Nik pentsatu nuen lehenengo gauza, barkatu hitza baino, kabroi hau jubilatu da, eta ez dit ezer esan, nik ze egingo dut orain. Baina ez zan jubilatu, hil egin zan. Fantasia o realidad? Realidad. Errealitate hutsa, ikertzailea zendu egin zen. Eta, claro, une horretan nik ez nekien zer egin, ez nekien nun sartu, ez nekien, sinetxi edo ez, bai,
oso momentu latza eta beltza izan zen, ez? Eta bi aukera nituen, edo ez jun, eta beste nazioarteko egonaldi bat bilatu zerotik hasi, edo jun, ez dakit zertara, eta alik eta hoberen egiten saiatu, ez? Bueno, bani, positive bomb, bigarren aukera hartu nuen, ez? Eta bertara jun nintzen. Hala pasan nituen iruia bete, uarte zoragarri horretan, eta hori bai, hemen dator aitormena. Nik espero dut nire unibertsitateko inork ez ikustea monologo hau, ze ez nuen ezer egin. Italiera ikasi, uarteaz gozatu, baina tesiarekin ezer ez. Gero, errealitateak zaplasteko izugarria eman zidan bueltan, ez? Zoaz Euskal Herrira oiukatu bitartean. Tesiarekin jarraitzeko gogoak, bat ere ez. Baina ez nuen itxaropena galdu nahi izan, eta aurrera egiteko gaitasunak non baitetik atera nuen, ez? Gaitasun hori. Horrela, JK, azken urte terdiari ekin nion. Eta azken garai horretan abiadura hartu nuen, eta horretik zetozen zalantza eta beldur guztiak alde batera uzteko gai izan nintzen. Astiro eta morruz, baina argi ikusi nuen tesia amaitzea merezi zuela. Sprint batez, esparru teorikoa amaitu, testu ingurua osatu, metodologia zorroztu, analisia azaldu eta ondorioak atera nituen. Eta bat batean, non geratzen den denbora, tesia eginda zegoen. Bidalketa joan den urtean egin nuen, ekainak 24 anez, ekainak 23an, eta azkenak hasiera zor duenez, San Juan egunetik, ekainaren 23an, Santa Luzia egunera abenduaren 13ra iritsi nintzen defentsara. Orain doktore naizela eta esperantzara kondenatuta nagoenez, espero dut aukera berriak etortzea niretzako ikerketaren munduan. Eta euskal pop musika komunikatu duena jakin nahi baduzue, kontuan izanda ez dizue dela iaia ezer kontatu, gogoratu doktoretzaren bidea oso prekarioa dela eta agian urrengo batean txanpon baten truke kontatuko dizuet. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Marina. Behar bada, ja, hasi gara esaten, beste, baina utziko zaitugu pakean, ez da? Eta ni nirera bueltatuko naiz, nire tesira, gogoratzen zarete, ez da? Barreari buruz egiten ari naizen tesi hori. Bakizu, tesi bat egiterakoan, beste ikerketa lan asko irakurri behar dituzu, beste azter lan asko ikusi munduan zehar, beste zer egin duten, eta ni konturatu naiz, hainbat eta hainbat ikerketa irakurriz, ba, barre egiteak, hainbat onura ekartzen dituela, eta hori frogatuta dago zientifikoki, eta hemen irakurriko dizkizu, eta hemen txea dago arterietako presioa gutxitzen du. Sistema immunologikoa indartzen du. Digestioa eta arnasketa hobetzen ditu. Estresa kentzeko baliagarria da. Sormena eta irudimena indartzen ditu. Eta azala gaztetu ere egiten du. Ikusi besterik ez nago, nahuzuen, hemen? Eta nire ikusten nahi nahizu ere gaztetzen ari zaretela hemen denbora pasala, eta entzuna ala lehenengo aia gaztetzen ari zaretela, ez da? Baina hemen garrantzitsuak esan bezala aurrera jarraitzea da, eta jarraitu dezagun bigarrengo bakarrizketalariarekin. Eta hemen txe aurkeztuko dut, ingenieritza kimikoko gradua eta ingenieritza kimikoko masterra ikasi zituen. Azken honetan ikasiker ikerkuntza beka bat jaso zuen, ikerketa munduan sartzeko, eta bertan konturatu zen aizue, bat doktorego tesi egin aizuela, behira, ze ondo. Eta ia bi urte, edo, bitapiko, ia bi urte pasata, daramatza Prokat Bares taldean ikertzen. Txalo zaparrada bat, onintze, parra, ipinarentzat. Eta? Bueno, arratsaldean guztioi, hasi baino lehen pare bat gauza, lehenengoa ba eskerrik asko gonbidapenagatik, plazer bada niretzat hemen egotea. Bigarrena, apur bat urduri nago, bale? Beraz, mesedez, barregin, naiz eta txisteek graziarik ez egin. Horrela perfecto. Bueno, hasiko gara. Nio nintzen naiz eta gaur ba orain arte irudi eta izen nahiko txarra izan duen gauza bati buruz hitz egitera nator. Izenburuan ikusiko duzue, karbono dioksidoari ari naiz. Karbono dioksidoa kimikaren eta batez ere ba ingurumenaren ardi beltza bihurtu da azken urteetan, ezta? Baina utzi zeo zer esaten. Karbono dioksidoa ez da hain gaiztoa eta gaur ikusiko dugu zergatik. Nire helburua da hemendik karbono dioksidoaren irudi ez dakit atseginago batekin irtetea.
Orduan, bueno, ba, testu inguru apur batekin hasiko gara, eta ba, kutsadura, klimaldaketa, lurraren berotzea, ba, berotei efektuko gazen, konzentrazioaren igoera, hori guztia berdigunean dago, ez da, egunero pizten dugu telebista, eta horri buruz ikusten dugu, entzuten dugu. Eta zerkera egiten du hori guztia? Ba, noski gure lagunak, karbono dioksidoak. Esan aldugu karbono dioksidoa ba, munduko arazo guztien erruduna dela. Ba, ez dakit, Euskal Herrian udan 45 gradu egotearen erruduna, ba, autoarekin hirietan sartu ales izatearen erruduna, lagunekin, etxean, ba, lanean dauzkagun arazoen erruduna be, bai, izan alda. Eta bueno, ba, ezin gara gehiagik esatu, ba, azken finean geuk sortu dugulako karbono dioksidori guztia, ez da? Giza eta batez ere industriaren jardueren ondorioa delako. Eta inbestia ondorio txarri izan da, nolatan atorniona esaten karbono dioksidoa ez dela ingaiztoa. Bueno, ba, hasieratik hasiko gara. Orain dela nahiko urte, bueno, spoiler bat egin dut, barkatu, bai, bate batek ikusi du. Hori, azken urteetan, aztu zaitzera esango nuen. Bueno, ba, hori, hasieratik hasiko garela. Idoiak esan duen bezala, tesia egiten ari naiz, EHUn, ingeniaritza kimikoan, eta banago bukatzen tesia, banago ja idazten, eta bueno, ba, dokumentuak badauka izenburu bat, eta bueno, ba, esan dugun bezala, izenburuak garrantzitsuak dira, eta nirea momentuz provisionala, a ella le gusta la gasolina da. Bai, Daddy Yankeeren abestia bezala, bai. Eta ba, esango duzu, zer ikusi dauka honek ingeniaritza kimikarekin edo karbono dioksidoarekin, ezta? Bueno, ba, orain dela nahiko urte hasi ginelaiak eskatzen karbono dioksidoaren arazoaz. Eta ikertzaileak hasi ziren pentsatzen, a ber, zer egin aldugun gasolinarekin, ez karbono dioksidoarekin, atmosferatik murrizteko eta. Eta bueno, ba, momentuz bi aukera nagusi ditugu. Alde batetik, karbono dioksidoa airetik harrapatu aldugu zuzenean, hau da, aire hartu, karbono dioksidoa kendu, eta listo. Zer gertatzen da, ba, ugareztia dela, eta ez dela errentagarria, eta bueno, ba, badakigu, zeozerk ez badururik emoten, ba, zertarako jarriko dugu, ezta? Orduan, bueno, beste alternatiba bat badago be bai, emisio gunean bahitzea da. Hau da, ba, industrietan, lantegietan, hortziminietan jartzen da katxarro bat, eta orduan, irteten dira gazak hortik, eta bueno, harrapatzen dugu karbono dioksidoa, eta listo. Bale, karbono dioksidoa harrapatu dugu, eta zer egin aldugu horrekin? Etxera ez dugu eramango, zakarrontzira ez dugu botako, ba, gordeko dugu. Non gordetzen da? Ba, formazio geologiko batzuetan, adibidez, petrolio edo gaz natural erreserba gortuetan. Petrolio atera dugu lurraspitik, badaukagu hortokitxo bat, bueno, ba, gordeko dugu karbono dioksidoa. Zegertatzen da, biltegi horiek bebai, ba, baldintza nahiko bete behar dituzte, ba, bueno, ba, karbono dioksidoak ies ez egiteko tablako detailetxoak. Orduan bebai, ba, honek ez du dirorik ematen. Ba, bueno, batek esan zuen behin, oie, ba, zergatik ez dugu karbono dioksidoa aprobetsatzen? Eta esan zion beste batek, a ber, fiera, karbono dioksida molekula super egonkorra da, oso inertea. Bueno, iretzeko bizikleta estatikoa bezala izango da. Claro, ezin dugu erabili. Tarduan hirugarren batek esan zuen, bueno, ba aprobetxatuko dugu hori, ezta? Inertea bada, egonkorra bada, ez da toksikoa, konzentrazio basuetan, ez da sukoia. Bueno, ba erabiliko dugu. Adibidez, basua itzaltzeko eta hori egiten da. Estintore askok karbono dioksida daukate, ez dakit hemendik egongo den bat, egon barko da orratzean bai. Ba, gero begiratu aldugu horretiketan, abera agertzen baden, karbono dioksidoa daukala. Beste erabilera bat, hau seguru, asteburuetan gutxienez ezagutzen duzuela. Edarietan, bai, edarietan erabiltzen da. Ba, bueno, zer egingo dugu, soberan daukagun eta toksikoa ez den gaz batekin, ba, edari gaziosoetan irebeliko dugu. Orduan, bai, karbono dioksidoa, ba, edaria karbonatatzeko erabiltzen da. Honekin badaukaz orain larun batean kontatzeko beste txiste kuñao bat. Bai, hor, garagardo hartzen ari zaretenean, ez, klimaldaketaren kontrari naiz, zan alduzo, lako zeo zer. Bale, zer gertatzen da, arazo bat daukagu, Coca-Cola baino karbono dioksido askoz gehiago daukagu. Beraz, bueno, ba, jarraitu zuten pentsatzen, aber zer egin aldugun, eta badaukagu gure alternatiba. Karbono dioksidoaren valorizazioa. Hau da, karbono dioksidoa, ba, balio altuagoko produktuetan bilakatzea. Ba, ez dakit, plastikoak, erregaiak, olako hidrokarburoak, baina berro nintzen, ez duzu esan oraintze bertan karbono dioksidoa molekula super egonkorra dela, oso zaila transformatzeko, bihurtzeko, konbertitzeko, atletik zale bat bezala, ezta? Ba bai, printzipioz bada, baino hemen sartzen naiz ni. Bueno, ni eta beste ingeniari kimiko asko, kimikari asko eta beste zientzialari asko. Badauzkogu gure trukitoak karbono dioksidoa konbertitzeko. Ba, adibidez, prozesu termikoekin, ba, temperatura oso oso altuak aplikatuz, bueno, zeozer egin aldugu. Prozesu katalitikoekin, katalizatzaileak erabiliz, bebai. Eta, bueno, azkenengo da nire esparrua, beraz, ba, horri buruz hitz egingo dut. Nire tesiak dioen bezala, bai niri gasolina gustatzen zait. Ez daukat gida baimenik, baina, bueno, gasolina produzitu, produzitzen dut.
Eta hori da egiten duguna laborategian, ba, karbono dioksido hartu, hidrogenoarekin elkartu eta gasolina egin. Eta hau kontatzen dudanean, ba, beti etortzen da el tipiko depositoa beteko didazu. Bueno, ba, momentuz ez, eta bueno, zuri ez nizuke kontatuko ez, baina eskala txikian egiten dugu lan, baina bueno, aztirogoaz eta bagoaz. Eta klaro, nola gertatzen da, esango duzu, ez apur bat magia dirudi. Ba, katalizatzaileak erabiltzen ditugu. Entzun duzue katalizatzaile buruz zeo zer? Ba, kotxeetan ena, erabiltzen da, entzun dugu. Ba, bai, ez dira supereroiak, baina bueno, zeo zer egiten dute. Orduan, nola funtzionatzen du katalizatzaile batek? Bale, ba, horrela labur bilduz, erreakzio kimiko batek, ba, energia jakin bat behar du gertatzeko. Orduan, guk orain, karbono dioksido hori eta hidrogeno hori ontzi batean elkartzen baditugu, hau mesedez etxean ez egin, baina ez da ezebez gertatuko, edo bueno, guk egongo gara begiratzen eta hor gasolina ez da gertuko. Hau da, makarroiak sartzen baduzue urarekin lapikoan, baina ez baduzue bitroa pizten, ba berdina, hau etxean egin alduzue hau bai. Ba berdina, ez da ezebez gertatuko, ez da, beroa behar dute, energia behar dute gertatzeko, makarroiak egosteko, ba hemen berdina, beroa aplikatzen badugu, bueno, igual urte batzuk itxaroten baditugu, ba zeo zer ikusiko dugu, bai, zer nahi duzu esatea. Denbora behar dute, errespetatuko dugu, bale. Ez itxaroteko hainbeste urte, ba sartzen da, gure bigarren protagonista, katalizatzailea. Katalizatzaileak egiten duena da, reakzioak behar duen energia hori jeitsi, eta beraz, erreakzioa azkartzen dugu, eta minutu batzuetan, ba gasolina izango dugu. Eta ba hori da gure prozesua, karbono dioksido eta hidrogenoa erreaktore batean sartu, ez imaginatu hemen horrela mega erreaktore bat, bai, ekarri dut hemen argazkitxo bat. Hori da erreaktorea. Bai, makarroiak, makarroi buelta mateko espatula bezalakoa, más o menos. Eta orduan, ba, hemen sartzen ditugu karbono dioksido eta hidrogenoa, programatzen dugu labe bat bezala, ideia bat egiteko, pizzak baino temperatura pur bat altuagoa behar du, bai, 400 gradu baino gehiago erabiltzen ditugu, eta katalizatzailea sartzen dugu barruan. Hori da katalizatzailea. Ez dakit ondo ikusten den, hautz zuria da, ez dute karri ona, ze, klaro, poltsatzo batean horrelako hautz zuria eramatea kaletik, bueno, behin negazkin batean horrelako kilogramo bat eraman barri zanoen, imaginatu kontrolak, nolakoak izan ziren, bueno, hori beste historio bada. Eta, bueno, ba, nireak zer ez egin da gude, ba, kasu honetan metales, adibidez, zinka, zirkonio, bai, hola, baina, bueno, hori ez da oso interesgarria. Labur bilduz hori da egiten duguna, karbono dioksidoa eta hidrogeno alkartu, katalizatzaile batekin eta gasolina egin. Idealena izango zen, ba, gasolina hori gero berriro depositu batean, kotxe batean sartzea, berriro erre, arrapatu karbono dioksidire eta berriro egin gasolina horrelako ziklo bat egiten. Beraz, zuba itzaltzen laguntzen digu, karagardo bat edaten ari garenean klima aldaketaren kontrari gara. Gasolina egin aldugu berarekin, beraz, hain gaiztoa da benetan karbono dioksidoa, hori zuen eskusten dut, eskerrik asko. Mil esker, nintze, nik usten dut, asteburu honetarako elkarrizketa gaia guztion da, kuadrilla guztietan, honetaz, hitz egingo dugu. Eta eskerrik asko hain argi eta garbi hitz egiteatik, eta gainera umore puntuarekin, gainera, ez dala erresa. Baina, nator berriro nire liburura, ez da, nire liburua hitz egitera, ez da. Esan dizuet, barreak, baduzkala abantaila asko, baina baita ere, ikertzaile batzuk ere, ikertu dute, ze badakizue, nik esango benizue, benetazko barreak eta gezurretazko barreak ere badaudela. Eta segituan harrapatzen ditugu gainera zeintzu diren gezurretazko. Hemen dikandanak ikusten dira, eh? Zeintzu diren benetazkoak, zeintzu diren. Eta ikerketa batek ere aztertu zuen hori, eta hiru irizpide eman zituen egiazko barre bat gezurretazko batetik desberdintzeko. Eta esan ingo izkizue, horrela truki hori ere badukazue jendearekin, zuek, gero hitz egin behar duzuenak ere, ba, ikusteko, zeinari dan egiten, eta ez. Horietako bada, benetazko barrean, hemen badaukagu muskulo bat, orbikularra deitzen dana, eta benetako barrea aktibatzen da soilik, bueno, benetako barrearekin aktibatzen da. Hau da, mogitu behar du, zimurra, gizue, pataz de gaio, edo, ez dakit nola, euskeraz, olio zea zimurrak, ez dakit nola, hankak, ez dakit nola esan. Bueno, ba, horiek benetan atera behar dute, irribarra, hau da, ze bestela badakigu ez dala egiazkoa. Beste truko bat jakiteko egiazkoa edo gezurrezkoa den. Gezurrezko barrea azkarregi edo beranduegi ateratzen da. Hau da, ni azte balna izaten txiste bat eta bestia, ez dut bukatu eta. Hori gezurrezkoa da, ziur. Eta alderantziz, balin bada, bukatzen dezu txistia eta hori ere, bueno, izan lehike mantxua delako edo zea delako, hori ere izan daiteke. Baina hor kontuz ibili baita ere, hor tempusa, barrearen tempusa da, tak, tak,
segituan egin behar da. Eta hirugarrena da, barre, gezurrezko barrea asimetrikoa dela. Asimetrikoa da. Ez da, izango litzake pixkat, ezkerrera pixkat, hola pixka bakizu, tripako minokiko bazenu bezala eta komunea jumerko bazenu bezala, parre hori ere gezurrezkoa da, ez fiatu horretaz, eh? Beraz hori ere ikasi dezue gaur eta urrengo gonbidatua aurkeztuko dut bitartean. Bueno, urrengo gonbidatua baino artista deituko diot. Artista zergaitikan, ba, artearen historian graduatua delako, besteak beste, eta gero berak esango du, ez da, zezuk esango duzu, hain zuk aurkeztuko duzu, beraz oso laburra egingo dut, zezuk aurkeztuko duzu. Berak esan du, nik esan nion, zu zertaz hitz egingo zuta, ni nire bizitzaz hitz egingo dut, eta nire esan du, bueno, ba, ziurtasun horrekin ekarri dugu, ez dakigu zertaz, ez dauka ez aurkezpenik, bera, bera eta gizona bere bakardadean, hemen egongo da aurrean, etorri zaitez ona, Ander Prieto de Garai, txalo, bero bat. Bueno, eskerrik asko Eva H. Es que benetan, o sea, zara profi ya, total. Bueno, arratsaldeon, ikerlari maiteak. Ni Ander Prieto naiz, artearen historian graduatua. Espainiako Aro Modernoko artearen historian espezializatua master baten bidez. Eta artearen historian doktore gaia, ez, vale. Ni bigarren hezkuntzako irakaslea naiz, eh? Bigarren hezkuntzako irakaslea ikerlari entzutetsu hori, bai. Zu probetekin egunero eta ni ikasleen erabe diabolikoekin borrokan. Bueno, bai, esan duan moduan, ni berez, ez da, ikasi nuen nirea, ez da, ikasi nuen artearen historia, eta gero egin nuen master bat, baina berez, orain, ez nabil ikerketan, nik, bueno, nire ibilbidea hasi nuen, baina oraintxe bertan hor nago hezkuntzan, eta gero, UEUk egin zian deia, eta esan zion, ezakit, ni ikerlea berez ez naiz orain, baina, bueno, baina, egingo dugu papeloia eta hemen gaude. Eta gero, nik askotan esaten dut, ez dudala gustoko, ba, nire bizitzaren inguruan hitz egitea, baina, gero, beti, erortzen eiz trampan, eta beti ematen ditut nire bizitzaren inguruko datu intimoenak, bai. Beraz, etorri naiz ona Markeskoa jauregira esatera argi eta garbi, nik hemen nire bizitzaz hitz egingo dudala. Bai, jo benidu hablar de mi libro, ez! Nire bizitzaz. Beraz, bueno, nik hori ikasi nuen artearen historia, eta artearen historian ikerketan ba apasionatu bat naiz, baina oraintxe bertan, bueno, irakasle plantak egiten ditut behintzat, eta karo, ba, nik bukatu nuenean karrera, ba, argi neukan ez da ikerketa egin nahi nuela, baina B plan bezala, ba, hori egin nuen irakaskuntza masterra, ze azken finean hori izango zen ba pixka bat nire euskarria ikerketan ba ez banintzen trebatzen. Eta bukatu nuen karrera, eta hasi nintzen, ez da nire ikerketekin. Baina egia da, oraintxe bertan ez da nire burua ikusita, egia da, bueno, ba, bete ditudala ikerlari ororen oinarrizko pausoak, ez da, egin dute ikerketa master bat, argitaratu dira ja ikerketa batzuk, beste batzuk daude argitaltzeke, egin parte hartu nuen ikergazte kongresuan, UEUk antolatuta noski, hemen publizitatea, eskatut diru laguntza bat tesi bat egiteko eta psikologora joan naiz, orduan, noski, hemen poso guztiak bete behar dira. Baina hau hasi zen guztia, ba, gutxi gora bera 2020an izan zen, ba, nire karrera, ez da, amaiera, edo, bueno, aurkeztu nuen gradua amaierako lana, eta hasi nintzen, ba, ja, ikerketan burua sartzen, momentu horretan, ba, nire gradua amaierako lanaren zuzendaria izan zenarekin, eta hasi ginen ez da sartzen, ba, hautsez betetako Eliza Parrokialetako biltegietan, jendearekin kontaktu handirik ez zeukaten sakristauekin elkarrizketan, ez da, ze azken finean, bueno, pues haiek izango ziren elizetako erraiak erakutsiko zizkigutenak, ez da? Eta, bueno, gu hor pozik geunden, ez da? Beti, ba, sakristau hauen begiradaren pean, begira zuzenaren pean, hor gunden, ez da? Meretzigarren mendeko kristo batekin, ez da? Pues interesan dirik ez zeukana, baina kero hor zegoen sakristaua, ez da, la joia de la iglesia, bai, bai, bueno. Eta, egin behar genuen, bai, hau, izugarrizko obra, baina, bueno, agiatan, ba, ez, baina, bueno, horrelakoa zen bizitza, eta,
polita ere, ez da. Eta hori izan zen, ba, goratzen dut, ez da, Barakaldoko San Vicente Elizaren inguruko ikerketa historiko-artistikoa egin nuenean, ez da, eta horrelako bat gertatu zitzaidan, sakristau bat egin, eta gainera, bakarrik joan behar izan nintzen, ez da, sakristaurekin hor, telefonotik hitz egiten, bueno, flipatzen, baina, bueno, oso modernoa zen bera, eta bueno, hor egon nintzen, azkenean aterazen ikerketa hori. Eta gero joan nintzen Madrilera, ba, orain bai, ikerketan master bat egitera. Hori izan zen ere, pues, esperientzia oso polita, hor egin behar izan nuen artxibo lana. Baina, bueno, artxibo lana ja, egia da, Barakaldoko Elizako ikerketa historiko-artistiko honetan ja egina nuela. Eta bertan, kontsultatu behar genituen artxiboan, bueno, hau gertatu zaio ba, ikerlari guztiei, batez ere letren eta historiaren alorrean, sartu behar garela artxiboan, ba, agian, 7-8 ordu egunero, ba, benetan, bi datu ateratzeko. Eta, karo, nire kasuan, pues, Elizako fabrikaliburua erabili behar nuen, eta fabrikaliburuan agertzen dira, Eliza horretako urteko gastu eta etekin guztiak. Eta kontsultatu behar genuen, 19. mendetik gaur egune arte, gastu guztiak. Eta gau, gastu horien artean, sartzitekeen Elizako organoaren kargua, bueno, hau zen izugarrezko datua, baina sartzen zen ere, pues, sakristiako komuna kaka garbitzeko, ez da, eskuila, eta ikusten genuen ere eskuila horren prezioa zein izan bartzen, eta arretaz, irakurri behar genuen, ze agian azpiko lerroan zegoen erretaula nagusiaren enkargua. Eta horrelakoak ziren, ez da. Horrela jarraitu nuen, Madrilen, eta, bueno, hori oso esperientzia polita izan zen, master hori, egin nuen, 2008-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 
nekatuta. Eta esan nuen, bueno, ba, ikerketan sufritutako estres hau arintzeko, sartuko naiz hezkuntzan. Estres arintzeko. Nez pentsatu nuen hori Maritxotxo, bueno, horrela izan zen. Eta hasi nintzen nire irakasleen lanarekin. Ta hori gutxi balitz, bueno, ba, ailegatu zitzaian beste enkargo bat, ikerketa, berriz ere, eta logikoena, pues, hainbeste lankarga ekin, ze ezkuntzan lankarga handia daukago ere, eta bertan, pues, ailegatu zitzaian beste enkargo bat, eta logikoena zen esatea ezetz. Bueno, nik baietz esan nuen. Eta hau zen, Balmasedako pausu prozesionalei buruzko ikerketa eta inventarioa, eta baia. Superpolita, eh? Baina berriz ere, artxibolana. Kaka garbitzeko eskuilak, hasi. Eta horrez gain, pues, aztertu behar genituen pausuak, ez da, eskulturak in situ. Eta ez pentsa guztiak zeudela espazio berean bilduak, ez batzuk zeuden, pues, adibidez, Kristo gurutitzatu bat zegoen, Balmasedako Ilerriko kaperan, ziripuntan, edo bat zegoen ere, Kristoren eraiste bat, desprendimiento, zegoela, Balmasedatik porkulartzera zegoen poligono bateko nabe baten, barruan hor amaraunen eta eraikuntza materialen artean sartu behar ginela egin behar izan genuen izugarrizko jinkana, ez da pausa ikusteko eta gertutik aztertzeko, bai? Baina bueno, osorik nago, lesiorik ez, eta nik jarraitu nuen nire bizitzarekin. Eta karo, tartean, ba, eskatu nuen ministeritzako doktore beka, FPU famatua, ez da? Eta duela hilabete batzuk, ba, ebatzi zen, eta geratu nintzen 2/10. Eskuratzetik 2/10. Baina, bai, geratu nintzen eskuratzetik 2/10. Bueno, pasatu nuen nire dolua, eta jarraitu nuen, ba, nire buruari egindako promesa, zela, diru laguntzarik gabe ez nuela tesi bat egingo. Ordan jarraitu nuen hezkuntzan. Egin nituen oposaketak, eta logikoena nire kasuan zen, sartzea ba, geografia eta historiako espezialitatera, 120 plaza eskainiak. Ba ez, sartu nintzen, nire bizitzarrarekin jarraitu nuen, eta sartu nintzen artearen historiako espezialitatera, plaza bakarra eskainia, klase emateko Gasteizen dagoen, bueno, niri ondo zetorkian, ze Gasteizarra naiz, Gasteizen dagoen goi mailako diseinu eskolan. Bueno, leku itzela, instalazio itzelak, eta gainera goi mailako graduak ez da, osea, unibertsitatearekiko antzan dia, esan nuen, bueno, aurkeztuko nahi zona, osea, ez dut plazaterako, nire koina. Baina, bueno, behintzat saiakera egiteagatik, ba, egongo nahi zor. Eta, pues, espero gabe,
joan nintzen pauso, ba, joan nintzen faseak pasatzen eta ailegatu nintzen azken fase, azken fasera bakarrik gainera. Eta egin nuen azken azterketa hau pasaren astean, gainditu nuen. Eta horrek esan nahi du, ba, urren gurtan egongo naizela finko, ja, Gasteizko, bueno, Euskadiko goi mailako diseinu eskolan klaseak ematen. Bueno, hau izan da oso berri. Hau izan da oso berri pozgarria niretzat, oso pozitzen dago, oso pozitzen dago, hori izan amets bat, eta hor egongo naiz, ez da, pues, unibertsitatearekiko antza duen leku batean klase ematen, bueno, hau da, izugarrizko berria niretzako. Eta honekin ez dut iruditu nahi arroputz bat, eta honekin ez dut esan nahi ikerketatik betirako aldenduko nahi zenik, hori pendiente geratzen da. Baina, uste dut, aitzaki perfektua dela monologoni itxiera mateko. Eta esateko mesedez kamera zoom bat. Unibertsitate maitea. Sentitzen dut, baina... Txao! Zaldizuet artista bat zela, eta artista izan da, zalantzei gabe. Bueno, zorionak, ze posa gainera, hola primizian gainera hemen, publikoki hori esatea. Idarte da? Idarte da, ez da? Baze ondo, bai, toki ona, bai, primeran. Ba, bueno, ba, poz horrekin ere, jarraituko dut nire liburu ez hitz egiten. Zertako bestela, ni hemen aurkezpelanak egiten. Zuztezuk, gehi opatzen diaten honengatik, ez. Beraz, nire ditunaz hitz egingo dut, baita ere. Eta beste jakingarri bat emango dizuet, barreari buruz. Lehen esan dizuet, abantaila pila bat zauzkala, azala eta dana hobetzen zuelotala, baina aztu zait gauza bat esatea. Eta da, barre egiteak ere argaldu egiten duela. Argaldu egiten du. Horre hori ere, ai, ikertuzun, esango dizuet zeinek, zer ez da erresa, zeta Vanderbilt University Medical Center, Tennesseekoa. Tennesseekoak ikertu zuten hauek, eta esan zuten, egunero, 15 minutu edo barre egiten balima duzu, gutxi gora bera, 40 kaloria galtzen dituzula. Bum, 40 kaloria. Zenba da 40 kaloria ideia, zenba da. Ba, tomate ertain bat bezala da. Osa nahi da, gora ez gehiat horriko ez dara guain dena, baina horrek beste alde badauka ona, eta zer da, gaur hemen ordu bete edo barrez egon zaretela. Eta horrek esan nahi du, biderkatuz, ba, 240 kaloria diela, hori ja, ensaladatxo bat izan daiteke. Beraz, hemendik aterako zehazte gaina fit, esan nahi da, parregin, lasaituta, jakinda, eta gainera, bueno, ba, zera, tonifikatuta esaten dana, ezta? Eta, karo, horrek, hau, hemen parrez. Horrek esan nahi du, zuek egunero, hartuko bazenute lana, parreiteko 10-15 minutu, ba, gustatzen zaizuen serie ikusten, edo olako guk ueuren aurreko urteko barredromo ikusten, ez dakit, olako gauza, esan nahi du egunero, iritsiko zehaztela, zehara, gabonetara, 2 kilo gutxi jokin. Nahi dituzuen langostinoa jateko gero, 2 kilo langostinoa jateko, esan nahi du, hori ere, garrantzitsua delako, ez da? Baina noan aurrera, menazken finean urduri daude batzuk, eta Ider urduri ikusten dut, ondo pasatzen ari zeate? Hombre, ez esango zuen, zuen egin arpegia guain ez ez, Baina, bueno, ondo higa pasatzen, primeran, eta urrengo gonbidatua, ba, hezkuntzan doktorea da, zebeti gaizki jartzen, esaten diot antropologia. Bueno. Eta irakasle, kasu honetan, unibertsitateko irakaslea eta ikertzailea da, EHU-ko hezkuntza filosofia eta antropologia fakultatean. Eta 2019 urtean aurkeztu zuen tesia, Translanguaging. Translanguaging, nola gustatzen zaite, Translanguaging, Tennessee, ba. Ba, Translanguaging, hezkuntza eleaniztasunean, ikerketa etnografiko bat. Beraz, kredentzial hoiekin, zurea da hitza, mesedez, etorri, Eider Saragueta, hemen erdigunera. Eskerrik asko. Entzutena? Bueno, eskerrik asko aurkezpen honengatik. Ni, bueno, esan behar dizuet, aitortu behar dizuet, ChatGPT-ri eskatu niola, bakarrizketa hau idazteko. Baina, bueno, nire ikaslei esaten dieten bezala gradua amaierako lanekoei eta masterra amaierako lanekoei animo,
ekin eta hurrengo deialdian agian lortuko duzu. Bueno, ni gaur kontatzera nator pixka bat nire irakasle lanetan eukitzen dituten gora berak. Bai, ez dakizuetako zenbat zareten irakasle? Badago, irakaslerik hemen? Bai, irakasle batzuk, bai, ikertzaileak, ikertzailerik ere badago, bi bider bat lan egiten duzuenak ere, irakasle eta ikertzaile, ze batzuk bere izi nahi dute ez, kontzeptu hori, eta bueno, bai, mendik aldarrikapen txiki bat, irakasle eta ikertzaile lanak elkarrekin egitea beharrezkoa degula, gure unibertsitatean, edo unibertsitate guztietan. Eta orduan, bueno, ni daukat gaur kezka bat, zalantza bat, eta zuekin partekatu nahi dut, nik klasea ematen detenean ez nahi zentzuna sentitzen, bai? Nire ikasleen partetik ez nahi zentzuna sentitzen. Frustrazio handia sortzen dit, honek, eta orduan ba, gaur zuei laguntza eskatzera nator. Badakizue irakasleak hemen jartzen geranean, ez, gure ikasleen aurrean edo edozein publikoren aurrean, ba, ikusten degula zer gertatzen ari den, ez? Nik ikusten izun zuri mugikorrarekin, ikusten zaituztet beste batzuei hitz egiten, batzutan botere psikikoak ere hemen garatzen ditugu, eta badakitari zerala pentsatzen zer egin afaltzeko, bai? Hemen garatzen ditugu, ez? Olako botereak, baina niri ba, lehenengo urtean, klase ematea tokatu zitzaidan lehenengo urte horretan, ba, antxe negoni, kulturarteko hezkuntzan lantzen ditugun termino hauek lantzen ikaslekin, zer da gizarte bazterkeria, zer da integrazioa, esklusioa, inklusioa, segregazioa, eta hortan ari nintzela ikasle batek galdetu zidan, Eider, ez dut oso ondo ulertzen inklusioa eta integrazioaren arteko diferentzia. Nik marrazki hau jarri nion, azalpenak eman izkion, eta momentu horretan, ikasleak bere shopper bag, oitako bakizuen, poltsa handi erraldoi horietako bat etikan, ateratzen du objektu borobil bat. Ni irakasle bezala oso irakasle ona naiz, bale? Ni super irakasle guaia naiz, umore erabiltzen dut, saiatzen naiz ikasleak engantzatzen, bai? Eta orduan, nik banekien zertzen objektu hori. Ja, banekien zertzen objektu hori. Ikasleak erditik irikizun objektua, eta erdi bati plak, bultza egin zion. Orduan ikaslea, bakarrik falta zitzaion harritxo bat, harritxo horretan eseri, eta bere melena horrazten hasi zen. Inklusioa eta integrazioaren arteko diferentzia zein zen galdetzen zidan bitartean. Nik momentu horretan pandemiari bihotzez eskerrak eman izkion gure bizitzetara etortzeagatik. Ze musukoa tapatzen zidan pixka bat neukan aurpegia. Pena eman zidan musukoak ez zirela pixka bat handiagoak. Bai. Ez nintzen asarretu desberdintasuna etzekielako zintzen. Eta azalpenak eman eta gero oraindik ez zuelako ulertzen. Ez, ja hiru saio eta gero, ja kokoteraino nengoen gai honekin. Eta bera jarraitzen zen ba, berdina galdetzen, ez? Orduan, bueno, lehen urtean Aitorrek erakutsi zigun alumni hitza, alumnitzaren esanaia zein den, ez, argi gabekoa. Da, bueno, nik hor matizatu nahiko nuke, gehitu nahiko nuke, nik dauzkadala ikasle batzuk brillanteak, ikasle batzuk iluminatuak, ikasle batzuk keinukariak jarrita ibiltzen direnak, eta beste batzuk argi laburrak edo argi motxak eukitzen dituztenak. Orduan, bueno, nik eskertuko nuke zientzia gogorra egiten duten hoiei, ikerketa bat egiteko, ze guk letratakoak ez dugu ikertzen, ez dugu zientzia egiten. Orduan eskertuko nuke, ba, benetan zientzia gogorra egiten duen norbaitek, ba, fenomeno hau ikertzea. Ze guk ikertzaileok behin hasi eta ikerketa bat egiten, ba, lau urterako egiten dugu, ez? Orduan tesian sartzen gera. Ze, zertarako egin urtebeteko ikerketa bat, hasi bat zaitezke zuzenean lau urteko egiten, ez? Zertako denbora galdu. Orduan nik, bueno, ba, lortu nuen diru laguntza bat, antropologoa naiz ere, herriz aldatu nintzen, nire ikerketa egiteko, eskola batean hasi nintzelako. Eskola horretan saiatu nintzen, ba, mimetizatzen, ez? Orduan, irakasle gelara joaten nintzenean, han irakasleek pentsatzen zuten ni irakaslea nintzela, ez nintzela ikertzailea. Eta nik zertarako eman barrien disgusto bat, ez? Ba, ni
irakasle gerara askotan joaten nintzen, ze irakasle gelan txokolatezko palmerita daude. Ta momentu hartan goze pasatu bat nintzen. Ze bekan eukan tesia egiteko, baina 889 € jasotzen nituen, bi urtez. Badakit gaur egun pixka bat aldatu dela egoera, ze doktore gai batzuk erabakitzen dute guraso izatea, ama izatea, eta beste batzuk etxe bat erosten dute. Eta orduan bihotzez asko pozten naiz, horrengatik, ez Donostin, eh? Osea, bai? Eta, bueno, ba, nire egoera etzen hori, ni nahiko prekario bizi nintzen, eta hor, bueno, ba, irakasle gelan, ba, bisita sartu irten asko egiten nituen. Baina ni batez ere gelan egoten nintzen, eta ikasgelan, saiatzen nintzen, esea monstruos eseako pertsonaia bezala ba, mimetizatzen. Piskat gardena bihurtzen saiatzen nintzen, ba, ikaslekin lanean aritzeko, beraien ondora hurbiltzeko, beraien txutxumutxuak eta gaiztakeria jasotzeko, bai? Eta bueno, material guzti hori jasotzen joaten nintzen, eta ba, ni oso gustora egoten nintzen, ba, Jane Goodall bere txinpantze eta gorilekin egoten zen bezala, ba, ni nire aurrekin egoten nintzen, ez? Eta oso pozik, oso zoriontsu, etikako komisio iritsi zen arte. Etikako komisioak pentsatzen dugu aurrekin horrelako zerbait egiten degula. Ez daukat oso argi zergatik, baina zakiz, ideia hau daukat, eh? Eta etikako komisioa galdetzen dit, eta zuk baimena daukazu xaguekin, barkatu, aurrekin ikerketa egiteko? Bai, baimena daukat. Eta, bueno, galdera pila bat. Eta azkeneko galdera. Baimena daukazu datuak non gordeko dituzu? Tani, ba, datuak, ba, bulegoan gordeko ditut. Ordenagailuan, eta bulegoan, karpeta bat edo 10 karpetetan. Bai, eta bulegora nor sartu daiteke? Ni momentu hortan, bulegora nor sartu daiteke? Ber. Begira, bulegora sartzen dira 5 ikertzaile, ezetasun mantxa bat, euria egiten duenean itokinetatik ura, hotza, eta begiak klas-klas egiten dizuten momentuan, dakizu lehortasuna etorri dela. Etikako komisiokoen aurpegia ez dakit zein zen, ze karo, guk emailez hitz egiten dugu. Orduan, berak esan zidan, baina eukiko duzu armairu bat edo zerbait datuak jasotzeko. Bai, badaukagu armairua bulegoan. Armairuan, ta, datuak, giltza. Deno dakigu, giltza hori armairuan jarrita uzten dela. Zezuk giltza hori etxera eramaten badezu, galdu egiten da. Eta gero ezin dituzu datuak hartu, eta dakizu dela eromena. Ba ez, etikako komisioari ez dio balio. Orduan etikako komisioak esaten dizu, armairuko giltza hori gorde behar dezula beste bulego batean, beste bulego hori giltza zitsi, eta giltza horrekin zu gelditzen zarela. A ber, nik momentu horretan etxi egin nahi nuen, ez etxitu, ez atxikitu, ze hau esaten dugun aldiro, euskal filologo bati grano bat ateratzen zaio kopetean, eta estetika garrantzia handia dauka gure gizartean, kontuz. Orduan, nik momentu horretan, ba, esanun, amore emango dut. Baino, badakizue ona naizela gestio lanetan, eta hau ez da, hola, goizetik gauera ikasten, edo gauetik goizera ikasten, hau, entrenamendu bada, esanun, eider jarraitu, lortuko duzu. Eta orduan, etikako komisioari esaten diot, momentu horretan pentsatu nuela nik datuak jatea, txokolatezko palmeretxoekin batera jatea datuak, ze begira, ez da Harry Potterreko txakur zaindariak ez du hainbeste lan egiten giltza bat gordetzeko. Eskerrik asko. Esker, Eider, nik uste dut hemen batzuk irakasle behar bada izan nahi zutela, eta ja ez dutela nahi izan. Hori ere, bokazio batzuk behar bada bertan bera geratu direla. Eskerrik asko, azken aurrekoa izateagatik, eta gainera eraman zaitu turne bat egitera baitare, zu eta bai, Euskadi Irratira, eta ibili nuen baitare hortik, orduan, ba, bueno, nahiko meritu badaukazue. Baina, bueno, guazen gauza garrantzitsua hitz egitera, ez da? Zer da gauza garrantzitsu hori?
Barrea, ez da, nire tesia, argi dago, zer hemen garrantzitsuena hori da, hemen dikan argi atera berde zuena da horrekin, beste guztia, bu, ez dugu hemen apuntiak eta eskatuko. Kontua da, azkeneko jakingarri bat, esan nahi nizuena, eta da, barrea noiz sortzen dan, ez da? Barrea sortzen da hizkuntzaren aurretik, ega ze garrantzitsua dan, eta gizaki eta mundu guztian, berdindu ze, munduko zein zati, ze arraza ze berdindu. Eta barreak batzen gaitu gizakiok, eta hori idei hori asko gustatzen zait, eta horren alde, bueno, hori sinisten dut, eta horren alde egiten dut. Eta duela, badirudi, ikerketek diotela, duela 7 milioi urte sortu zela alako proto barre bat tximinoetan, zure tximino edo xagu edo zeoetan, jolasten, hasten zirenean, egiten zuten soinuarekin. Baina beste 3 milioi urte behar izan zirela hori benetako barre bilakatzeko, eta izan zen, bianketan, zutik jarri, eta hemen arnasketa eta zabaldu zenean, ez da? Bira, kostazitzei zigun, 3 milioi hori, eta ez dakit horrekin, iruditze zaitxun digarria dela, eta horri ba, nahi nuen partekatu zuekin. Baina, bueno, isildu idoia, zer hemen dator gure azkeneko gonbidatua, bera da veteranoa, hemen beste lauak lehenbiziko aldiz egin dute beraien saioa, umorezko saioa, hemen urrengoa, ba bueno, ez da lehenengo aldia, bera kimikan doktorea da, zientzia dibulgatzailea da, UEUko kimika sailburua da, UEUko irakaskuntza masterreko irakasle eta praktikuneko arduraduna da. Jesus mote, Eta ez engainatuz, ere arpegi serio horren atzean ikaragarriak botatzen ditu. Ea zertaz hitz egiten digun eta borobiltzen duen zea. Saio hau. Venga, Josu López Gaspio. Bai? Erkia hasi da veteranoa. Bueno, arratsaldeon denoi. Esaten un bezala, hitzaldi honekin bukatu dira bromak eta bukatu dira parrak, ze kontatu behar dizuet gauza oso serio bat, zikoinaren teoria. Teoria hau aspalditik kontatzen nabil, ia 10 urte edo hasi nintzala teoria honen berri ematen, gizartera zabaltzen, eta bueno, honen helburua da metodo zientifikoa erabiliz, datu estadistikoak, mapak eta bar, ba, ni konturatu nahi zen gauza garrantzitsu bat kontatzea. Dakizuenez, eztabaida bizia dago zientzia komunitatean ume jaioberrien eraketa prozesua azaltzeko. Irudi horrekin ikusi ezakezuen bezala, teorietako bat, denok entzun dezuena, seguru noizbait, da zikoinek ekartzen dituztela jaioberriak. Theory of the stork, THOS dituko dio dana. Hor azpin dauzkazue bi erreferentzia bibliografiko, aldizkari oso entzutetsuetan argitaratuta, benetakoak, 1988koa, Helmut Siesek argitaratu zuen lehena, A New Parameter for Sexual Education izenekoa, Nature aldizkarian argitaratutakoa, eta berak lehen aldiz hartu zuen susmo hau bazegoela nolabaiteko lotura zikoinako puruaren eta jaioberriko puruaren artean. Eta hor gelditu zen, 2004. urtera arte, hemen alemanak etorri ziren, Hofer eta bere lankideak, eta buelta bat eman zioten ziesen ideiari. Eta hor, New Evidence, or Theory of the Stork, argitaratu zuten, 2004. Honen kontrara, badago beste teoria bat, baita entzungo zenutena, dela ugalketa sexualaren teoria, irudirik hemen ezin dut jarri, eta bueno, alegoria honen bidez, ba, ulertu daiteke. Honi buruz ere informazioa aurkitu dut, jarri dut, adibidez, Wikipedian kontatzen da, eta Yahoo Respuesta zen zeuze bada. Jende askok pentsatzen du teoria hau egia dela, baina azpimarratzen dut, teoria bada, eta horietako gehienak sinisten dute eskolan adoktrinatuak izan direlako horren alde. Badaude teoria gehiago, baina ez naiz sartuko, bi hauetan zentratuko naiz. Frogapenerako nire lehenengo argudioa, erabileraren argudioa. Dakizuen bezala, Googleen gauza bat, zenbat eta gehiotan azaldu, gauza hori egia izateko probabilitatea handiagoa da. Eta aurreko
Oin dela egun batzuk, probain dezakezu oraintxe mobilarekin. Sartzen baduzu Stork Delivering Baby, 37.500 emaitza, bueltatuko dizkizue Googleek. Sartzen baduzu Human Delivering Baby, 2 emaitza. Beraz, inungo arazorik ez, Googleen argudioa irabazita. Bigarrena, beste argudio bat, berrikuspen bibliografikoa, ohikoa den bezala lan zientifikoetan, eta ekarri nahi dut, lan oso garrantzitsu bat, ugalketa sexualaren teoriaren alde daudenek ere, batzuk, sinisten dute sexu harremanik gabeko ume sorkuntzan. Eta hemen ekartzen dut, testu literal bat, lan oso ezagun batetik ekarria, Mateo eta bere lankideena, 2011an Bible Gatewayek berrikusi zuena, hor dago. Beste bat, beste berrikuspentso bat, 2000 urtetik 2014 egindako bilduma bat, Stork edo Birth hitza izenburuan duten hainbat artikulu. Ez ditut irakurri, baino zerrenda oso polita atera zait. Hau da, ipatu dizuen artikuluetako bat, 88koa Helmut Siesena. Hemen ikusi dakez, hau benetakoa da, ez? Ez zer manipulatu, Nature aldizkaria. Alemanian egindako ikerketa bada hau, alde honetan dauzkazue, zenbat zikoin bikote dauden Alemania hegoaldean, eta eskubiko aldean zenbat jaioberri eskualde berean. Ikusten duzuen bezala, korrelazioa erabatekoa da, hainbat urtetan zehar. Hau izan zen, lehenengo ikerketa aitzindaria. Eta bigarrena, alemanek emandako bigarren buelta ezkerreko aldean, gauza bera, zikoinen populazioaren evoluzioa eta jaioberri kopuruaren evoluzioa. 1970-etik 2000 urtera. Korrelazioa erabatekoa. Eta eskubiko aldean, Berlinen egindako ikerketa bat, gauza bera, zikoina kopurua, jaioberri kopurua, eta erabat bat dator. Eta nik hau guzti hartuta esan nuen, beno, hartu daiteke Alemaniako ikerketa hau eta ona ekarri, eta frogatuko dugu hemen ere hau egia dela eta gu konturatu gabe gaudela. Beno, hartu nuen Espainiar estatua eta datu fidagarriak, zikoina kopurua, Seobir Lifeko datu basetatik hartu nuen, eta jaioberriena, Instituto Nacional de Estadística, zenbat jaioberri egon diren, 2004 urtera arte. Eta hemen ekartzen dizuet. Bai, aipatu nahi dut, teoria hau duela 10 urte argitaratu nuela, nazioarteko kongresu baten aurkeztu nuen, bai eta dena idatziz jasota dago interneten, eta 10 urtetan nire hipotesia ez da inoiz ezeztatua izan. Eskualde mapa bat osatu nuen eta horretarako Espainiar estatua 4 eskualdetan banatu nuen. Irlak 1, iparraldea 2, zona zentrala 3 eta hegoaldeko zona 4 eta jaiotzen arabera antolatu nituen 1, 2, 3. Bueno, gauza bera egin ezkero zikoin bikoteekin, nire harridurarako aurrez jarria nuen baldintza erabat bete zen. 1, 2, 3 eskualdeak eta zikoin bikoteak guztiz bat dator bat bestearekin. 100-100 koinzidentzia tasa lortu nuen hemen. Baina ez nintzen honekin gelditu. Garrantzitsua hau mapa hauek osatzeko erabilitako bibliografia behar badezu da How to Lie with Maps eta How to Lie with Statistics. Beno, pasan nintzen, bazen mapetatik zenbakietara, korrelazioetara, zientzian hain ohikoak direnak. Eta berriro, 2004 urte hartu nuen, eskualde bakoitzan dauden jaioberriak eta zikoinako purua, eta zientziako hainbat arlotan ohikoa dan bezala, ba, irudikatu nituen grafiko batean, eta ikusi ezakezuen bezala, korrelazioa erabatekoa da, hau da, lortutako zuzenaren ekuazioa, eta korrelazio lineal positiboaren koefizientea, R/B, 0.89. Bat izango litzateke korrelazio perfektua.
nahiko lukete ugalketa sexualarenak koefizienta horiek lortu. Hemen esan behar da, grafikoa entxukuna ateratzeko erabili duan tekniketako bat dela, ardatzak estutzearen teorema grafikoak ondo ateratzeko. Eta evoluzio historikoa, bueno, hemen hartu nituen hiru urte, 84, 84, 2004. Espainiako populazioa, zikoinen bikoteak, eta berriro. Pun irudikatu eta lerro zuzen bat. Korrelazio lineal positiboa, erreberbi 0,88, pixka bat bajuago, baina inungo arazorik ez nuke hau argitaratzeko. Zuzenaren ekuazioa hortxe daukat, esan behar dut, 2014 eta 2024ko datuak ez daudela, oraindik argitaratu gabe daudelako, eta kasu honetan, grafiko honetan erabili dut puntu potoloaren teorema. Esaten dula, edozein hiru punturekin zuzen bat osa daitekela, puntua nahikoa potoloa baldin bada. Ba, hau esan da, argudio guztiek bilduta, koloreztatutako mapen patroia, bete da. Jaio berriak versus zikoinak lehenengo korrelazioa, bete da, 0,89. Evoluzio historikoarena 84tik 2004ra berriro bete da. Hortaz, momentuz, aldeko froga guztiak, eta ez dut izan teoria honen ezeztapena momentuz. Eta horren bai bukatzeko, denok badakigu hasieratik zikoinaren teoria ez dela benetakoa. Baina lan honetan erabilitako erreferentzia bibliografiko guztiak egiazkoak dira, datu mapa irudik frogak benetakoak, datu errealak erabili ditut, denak iturri fidagarrietatik lortuak, noski manipulatuak izan direnak nik hasieratik ezarritako teoriarekin bat etortzeko. Eta honekin, zein da nire benetako ondorioa, ba, estadistikaren erabilpen oker edo maltzurrak ekarri ditzaken arrisuk, ez? Oso tono serio berdin honekin kontatu nezaken osasungintzako neurri bat hartu behartela edo neurri ekonomiko bat horrelako aurkezpen bat erabiliz, eta beraz kontuz honekin oso arriskutsua da zientziaren osasunarentzat eta are gehiago kultura zientifikori gabeko gizarte batentzat. Eskerrik asko. Zer esan, Josu. Zer esan, Josu. Gustatu zait, gainera, justu datu, zure hitzaldi hau justu hauteskundeak igandean izango diren garai momentuetan ateratzea. Beira, estatistikak eta nola erabiltzen dira, beraz? Bueno, ba, placer bat, beti bezala zuen zutea eta ikastea. Eta orain bai, bukerara iritsi gara. Oin izan bezala, ze pena, Bueno, nik usten dut, nire dei bat igual jasoko duzuek, gaur ja fitxatuta zaudestelako zerrendan, nire tesia bukatzeko nik usten dut pertsona egokiak zaretela, gaur dagoeneko, baina batez ere hemen gaur eskerrak eman berzaizkie gure protagonistei, eta horretarako esango iet hemen nire ondora etor daitezen, Marina Txalo bat, etorri, Eider, Ander, Josu, eta honintzen mesedez, eskerrik asko, Txalo bero bat beraientzat egin duten lan zoragarri honengatik, eta datorren urtean berriro barredromo antolatzeko asmoa daukagu, beraz, etorri, eskerrik asko, eta hurrengo urtera arte, mil esker!